Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak apirilaren 3ko saio honetara. Asteartea da, baina guretzat astelena da barkatu, oporretatik etorri garelako, aste santutik, baina saio normal bat izango da. Hemen gaude energiaz pilak kargatuekin eta hasiera emango diogu. Gaur zer edukiko dugu? Bi elkarrizketa. Alde batetik, bi kolaboratzaile, alde batetik Oreti Behuntza etorriko da, Karrikiriko idazkaria, eta apirilean egiteko dauden gauza guztiak edo disfrutatzeko aukera izango ditugun ekitaldi guztietaz hitz egingo digu. Eta ondoren mindfulnessen sesio bat edo mindfulnessen inguruan aritzeko unea izango dugu Pablo Lasarekin. Aurretik betiko edukiak esan dugun moduan eta amaieran kiriketan Karrikiriren harira pasaden martxoan udaberriko pilulak zikloa izan zuten, horren inguruko elkarrizketa egin genien eta egindako ekitaldien artean edo ekintzen artean bisita gidatu bat antolatu zuten, Iruña emakumeen hiria izenburua zuena eta Iruñako emakume historikoei buruz hitz egin zuen. Oso interesgarria eta gero emitituko dugu. Baina has gaitezen lehendabizikoz gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1885 urtean gertatu zen. Oscar Wilde idazlearen kontrako epaiketa homosexuala zela leporatuz hasi egin zen. Galdu egin zuen eta espetxeratu egin zuten. Urte bat geroago, 1886 urtean, Frantzian Georges Méliès ilusionistaren pelikula baten lehendabiziko proiekzio publikoa egin zen. Méliès, zinemak eguneroko bizitza grabatzeaz aparte ere fikzioa sortzeko edota istorioak kontatzeko ere balio zuela konturatu zen lehendabizikoa izan zen eta praktikan jarri zuen magiazko trukoak eginez. Goazen gaurko titularrekin Aitziber Iturriaren eskutik. Albisteekin hasteko independentista sareak Iruñan Euskal Herriaren independentziaren alde egindako mobilizazioan prozesu soberanista aldarrikatu dute buruia beltza lortzeko aukera bakar gisa. Eta Ultzamako biometalizazio zentroak kontzeptu berarengatik dirulaguntza bikoiztuak kobratu zituela ondorioztatu dute Lauko Gobernua sostengatzen duten alderdiek biogaz zentroaren batzordean. Nafarroako Gobernuak 5,2 milioi euroko laguntzak emango dizkion nekazaritza sektoreari mendiguneetan eta muga naturalak dituzten eremuetan. Eta gaueko bilabesek behirak izanen dituzte gidariak babesteko. Aurrera egin ez arbisteekin ez gaitasun psikikoa duen emakume bati sexu abusuak egin dizkioten bi gizonek Iruñan. Buruzaikoak aurrekariak dituen 44 urteko irudar bat eta Baraineko 50 urteko bizilagun bat atxilotu ditu. Eta albisteekin lotuta Buruzaikoak egunotan 4 gizonezko atxilotu ditu sexu eraso egitean dekoratuta. Iruñako udalak antolatutako aurretako literatur lehiaketara lanak aurkezteko epea hurrengo apirilaren 30 bukatuko da. Eta gaurko albisteekin bukatzeko maiatzaren 28 eta 26 ospatuko den Iruñarro jaialdirako kartela aurkeztu dute. Beteta taldeak eskainiko du taldearen despedidako kontzertua eta Dr. Deseo Reincidentes eta Kob izanen dira beltzak bertzen deulagunean. Ikusi ditzagun orain egunkarietako azalak eta hau da Diario de Navarra egunkarian daukaguna. Lerroburu nagusian, Nafarroako merkataritza minoristak bere berreskurapena etentzen du hazkunde eskas batekin. Azpian azaleko argazkian Kotup Garraio Kooperatibaren sortzailetako 6 ageri dira. Azpian izenburu hau dago, Kotupeko fundatzaileak. Kotupeko edo Kotupen fundatzaileak. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, Osasunbideak 2000 laguntza eskaera jasotzen ditu Peperen koordainketa farmazeutikoa
arintzeko, edo ordainketa partekatu hori arintzeko. Berago azaleko irudian, Noain ondoko Pirinioetako autobidea ageri da kotxez beteta. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Itzulera lasaia. Gara egunkariko azalean, goikaldean lerroburu nagusian, Espainiak Europako bataz bestekoa gainditzen du presoei, adinari eta zigorrei dagokienez. Azaleko argazkian, Winnie Madikizela Mandela ikusi daiteke atzo zendu baitzen. Titularra hurrengoa da. Agur apartheiden kontrako aktivista bati. Hego Afrikan garrantzi handiko mobilizazio horrietan protagonista bat izan baitzen bere senarra zen Mandelarekin batera. Komunikabide euskaldunekin jarraituko dugu eta gaur Euskal Herria Irratiko webgunea alde batera utzita berri egunkaria begiratuko dugu edo ikusiko dugu. Berrian bi argazki ditugu, lehendabizikoan hor lau beste bat ikusten delako atzekaldean, ume talde bat ikusi daiteke, sehaskako guraso irakasle eta ikasleek agerraldia egin baitzuten atzo Saran. Ez da irakasle gehiago sehaskarentzat izenburupean agertzen da argazki hori. Beherago, bigarren irudian, berriak hiru feministei galdeketa edo elkarrizketa egin zien martxoak 8ko greba arrakastatsu horren ingurukoa. Greba bat bestelakoa izenburua du berri horrek. Eta ezkerreko zutabean, aria atalean, azken 15 urteetan gure lurralde mapa itxuraldatu eginda, esaldia ageri da izenburu bezala, Eneko Bidegain Mondragon Unibertsitateko irakaslearen esaldia da. Horren azpian, Estatu Batuetako 128 produktu zergapetuta erantzun dio Txinak Trumpen gerrari. Eta amaitzeko tantoa atalean, Ahal Filipek eta Roglizek lehertu egin dute itzuliko lehen saioa Elkanon. Ea zen olako agenda dugun aste honetan. Gaur eta apirilaren 8 arte Iruñean bisita gidatuak egiteko aukera izango da. Sarrera ezberdina da, bisitaren arabera eta horretarako Iruñako udaleko turismo alorrerekin kontaktuan jarri beharko zarete edotak webgunea kontsultatu. Gaur arratsaldeko 6etan Kondestable jauregian umeentzako antzerkia euskeraz. Jolastokia izenburuarekin sarrerak 3 euro balio du. Ostegunean eguerdiko 12etan Odei Magoaren magiaz disfrutatzeko aukera ere izango da Zabalguneko Zibiboxean. Doakoa da, sarrera librea da, baina goinbidapena behar da. Goinbidapen hori lortzeko, saioa hasi baino ordu bat lehenago, Zabalguneko Zibiboxera gerturatu eta han bertan lortu izango duzue. Fuerte, beldurrik gabe, fuerte! Ostegunean ere, arratsaldeko 6etan, Atarrabiako kulturetxean aurrendako antzerkia euskeraz. Erpurutxo, sarrerak 3 euro balio du. Ostegunean arratsaldeko 7:30etan, Nafarroako Unibertsitateko Museoan Thierry Bizkari den manez eta kobreak ikusteko edo entzuteko aukera izango da. Sarrerak 12 euro balio du. Eta bukatzeko arratsaldeko 7:30etan ostiralean Zental Kafe antzokian jaialdi bat, elkartasunezko jaialdia, kontzertuak eta errefuxiatuei laguntzeko aukera izango duzue. Arratsaldeko 7:30etan izango da esan dugun moduan eta sarrerak 10 euro balio du.
Zerua tarteka lainotxo egongo da, erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusi izanik. Zaparrada txiki ertainak eta trumoitxoa bota ditzake noizean behin, batez ere egunaren bigarren zatian. Hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoak gutxi jaitsiko dira. Asteazkenean zerua tarteka lainotxo egongo da, egunaren erdiko orduetan lainoak ugaritu eta zerua lainotxu edo oso lainotxu geratuko da. Zaparrada txiki ertaina botako ditu noizean behin eguerditik aurrera. Baliteke trumoi ekaitza izatea. Hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldean indarra galdu eta mendebal ipar mendebaldera aldatuko da. Temperatura jaitsi egingo da, gutxi minimoak eta nahiko maksimoak. Herriko albisteekin egingo dugu aurrera. Ea ze berri ditugun Barañainen. Martxoaren 22an Barañainen egindako osoko bilkurak pentsio sistema publikoari buruzko adierazpen instituzionala onartu zuen. Azken asteetako pentsiodunen mobilizazioak direla eta. Honela, Barañaingo udalak pentsiodun pertsonentzako igoera duina eta erosa ahalmenari eusteko aldarrikapena egin du. Baita enplegu irregularraren kontrako eta baita gizarte segurantzari egindako iruzurraren kontrako borroka indartzeko eskaera ere, gutxiengo pentsioa ezartzearekin batera. Txirotasun atalesetik irten daitezen eta hilero pertsona oro gutxieneko pentsio horretara iritsi daitezen. Apirilaren 18an, bestalde, arratsaldeko 6etan, Barañaingo udaletxeko erabilera anitzetako gelan, 2018 urteko festen egitaragua egiteko proposamenak jasotzeko 3. bilera irekia egingo da. Arangurenekin jarraituko dugu. Aranguren Ibarreko udalak Nafarroako Unibertsitate Publikoko Telekomunikazioko sailarekin batera modernizazio plana garatu du eta honela telekomunikazio zerbitzu publikoaren operadore gisa nahi duten herritar guztiei telebista eta baita interneta ere eskaintzen die guztientzako erraz lortzeko erraztasuna izateko. Aranguren Ibarreko udalak adineko pertsonentzat emango duen podologia zerbitzuaren kontratazioa gidatuko duen klausula administratiboen plegua onartu egin du. Eskaintzak aurkezteko epea apirilaren 10ean amaituko da eta eskaerak Mutiloa plazako bulegoetan egin beharko da. Bestalde, udalak ibilgailu elektrikoen erabileran sustapenerako duen konpromesua irudikatu beharko duen logotipo bat diseinatzeko edo sortzeko lehiaketa antolatu du. Irudia udalaren ibilgailuetan erabiliko da eta baita konpromiso horrekin zerikusia duten antolatzen diren jarduera ezberdinetan ere. Baie da Aranguren eta Aranguren Ibarra esaldiak agertu beharko dira gazteleraz eta euskeraz, eta parte hartzaile bakoitzak 3 lan aurkeztu ahalko ditu. Parte hartzeko epea apirilaren 28an bukatuko da. Beraineri dagokionez berri hauek eman dira. Hasteko, gizarte langilea lanposturako aldi baterako zerrendak osatzeko deialdia eginda. Noaingo zonalderako izango da eta xehetasun guztiak Beraineko udalaren webgunean kontsultatu daitezke. Lan kontuekin jarraituz, udalerriko lan eskasari aurre egiteko helburuarekin, Beraingo udalak 2018ko enplegu plana onartu du. Horrek zer suposatzen du? Udaleko aurrekontutik 24.900 euroko gastua edo inbertsioa egingo dela lana bultzatzeko, besteak beste. Onartutako akordioaren xehetasun guztiak edota informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Ea zer gertatu den Antsoainen. Udalak
banakako gizarte laguntzen deialdia egin du 2018 garren urte honetan ordezko garraiobide egokitua emateko. Taxi bonuen bidez, garraio kolektiboetan sartzeko arazo larriak dituzten pertsonei. Informazio guztia ere udalaren webgunean dago. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea apirilaren 20an bukatuko da. Ordainketa CaixaBank, Rural Kutxa eta Laboral Kutxa entitateen bulegoetako batetan egin daiteke. Behar den ordainagiria edo dokumentua aurkeztuta eta baita udalaren web orrian ere edota 012 telefono zenbakira deituz. Epe hori eta gero, apirilaren 20a eta gero, interes legalak eta gainkarguak aplikatuko dira eta premiamendu bidez kobratzeko tramiteak hasiko dira. Bukatzeko, Iruña hirian berri edo albiste hauek ditugu. Aurten ere udalak krisi egoeran dauden eta bizitoki informaletan bizi diren familien alokairua ordaintzeko 450.000 euroko laguntzak emateko ilara ireki du. Deialdia Nafarroako agintaritzaren aldizkariko 34. zenbakian otsailaren 16ko datan argitaratu da. Lehen hezkuntzako eta DBH-ko lehenengo eta bigarren mailako ikasleriari zuzenduta dagoen aurrendako literatura lehiaketan edo txapelketan parte hartzeko epea apirilaren 30ean bukatuko da. Lan irabazleak publikazio batetan argitaratuko dira aste batzuk geroago. Obrak bi modalitate ezberdinetan aurkeztu ahalko dira. Ipuin moduan edo komiki moduan, euskaraz edo gazteleraz, gai librearekin. Pasaden urtean 740 proiektu izan ziren. Gaur arratsaldeko 6etan agendan esan dugun moduan, umeentzako euskarazko antzezlan batez disfrutatzeko aukera izango da Kondestable jauregian. Jolastokia izenburua du, obrak eskoletan eman daitezkeen edo daitekeen indarkeriari buruz hitz egiten du eta sarrerak 3 euro balio du. 2018ko Sanferminak iragartzeko 287 kartelen proposamena egin da. Hori izan bai da aurtengo lehiaketara aurkeztu egin den poster kopurua. Nazioarteko txapelketa da eta epaimahaiak horietatik 20 aukeratuko ditu. Ondoren beste hautaketa egingo da 8 finalistak zeintzuk diren erabakiz eta 8 horien artean hiritarrek, iruindarrek aukeratuko dute irabazlea. 3.600 euro lortuko ditu irabazle horrek. Apirilaren batean Iruñeak aberri eguna hartu zuen. Menpekotasunetik askatasunera burujabe hobe lelopean 15.000 pertsona baino gehiago hartu zuten parte. Sarasate pasalekutik irtenda martxa edo mobilizazioa egin zen, hara bueltatuz berriro ere. Han ekitaldi politikoa eman zen Maialen Arzaius bertsolaria aurkeztuta. Horretaz gain, Julio Soto bertsolaria ere han egon zen bertsoak eskainiz eta Latxula Potra bere musika eskaini zuen bere aldetik. Joaldunek alde batetik bestera paseatzen ziren bitartean. Eta amaitzeko iruñearrok jaialdia data jarrita dauka. Maiatzaren 25ean izango da Zitadelan eta 15 talde baino gehiagoren musikaz disfrutatzeko aukera izango da. Garraio enpresa batek logistika teknikaria behar du Iruñan, beharrezko ikasketa, goi mailako logistika eta garraio ikasketak. Kurrikulunak bidali ofertas abildua proiseret.es helbidera. Landare baratze eta lorategi denda batek saltzailea behar du lan ordutegia 8 ordu batetara eta arratsaldez 5 8 Beharrezko ikasketa maila erdi mailako lorezaintza. Interesatua bidali kurrikulunak g.a.m.a.floristeria16
info@gmail.com elbidera. Zerbitzaria eta sukaldaria behar dira Iruñan interesatua bidali kurrikulunak hola@lau-ecomunicacion.es elbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com elbidera. Probiotiko eta ontziratze lanetarako laguntzailea behar da Iruñan, lanaldi osorako interesatuak kurrikuluna bidali earrizu@kaiku.es elbidera. Diseinatzaile grafikoa web orri programatzailea behar da Iruñan, lan ordutegia goizeko 9:00tik eguerdiko ordu bitara. Kurrikuluna bidali ofertasdiseiprog@gmail.com elbidera. Ibilgailu tailerrerako elektrizitate mekanikoa behar da Iruñan, beharrezko ikasketak lanbide heziketa elektrizitate mekanikan. Kurrikuluna bidali info@tallerespamplona.com elbidera. Adinekoekin lan egiteko 2 langile behar dira, lanaldi osorako txandaka goizez edo arratsaldez. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es elbidera. Gauetan lanerako erizaina behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es elbidera. Administraria behar da telefonoz arreta lana, jendeakin egon eta kontabilitatea eramateko, lan ordutegia 9:00tik ordu bitara eta 4:00tik 7:00. Kurrikuluna bidali mikel.fl007@hotmail.com elbidera. Arraindegi batek garbitasunerako langilea behar du, astean 24 ordu. Kurrikuluna bidali rrhh.pamplona@egidoialeclerc.es elbidera. Aleman klaseak emateko irakaslea behar da Iruñan, astean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@loacart.es elbidera. Piano irakaslea behar da Iruñan, bakarkako ikaslekin lan egiteko, astean 25 ordu. Kurrikuluna bidali info@sebastiandealbero.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.